Pues hola, somos Susana y María de Mugarik Gabe y estamos aquí porque queremos invitaros a un nuevo viaje. A este nuevo viaje le hemos llamado Viajando por lo Invisible, prácticas no patriarcales para cambiar el mundo desde nuestras organizaciones. Bueno, lo que pretendemos con este viaje es seguir avanzando y profundizando en los procesos de cambio organizacional pro equidad de género. Pero tenemos dos focos principales que para nosotras son importantes a resaltar de este proceso. Por un lado, el análisis feminista. Nos parece que esta mirada está presente en todo el proceso y es nuestro principal objetivo. Y por otro lado, la construcción colectiva. Hace tiempo que ya nos dimos cuenta que esto de ir solas no nos llevaba a ningún lado y que necesitábamos construir en conjunto con otras y desde las prácticas nuevas formas para construir organizaciones que fueran más feministas y que fueran más coherentes con aquello que queremos para el mundo. Bueno, ¿por qué le entramos a este nuevo viaje, no? Quienes nos conocéis un poco más sabéis que en Mugarik, desde nuestros inicios, la apuesta por luchar contra las desigualdades de género, por defender los derechos humanos de las mujeres y por apostar por valores más igualitarios para la sociedad siempre ha estado presente, ¿no? Este trabajo lo hemos hecho tanto revisando lo que hacíamos, nuestra agenda política y nuestras actividades, como también revisando nuestras prácticas más cotidianas. En esta nueva fase nos hemos dado cuenta que seguimos convencidas de que los procesos de cambio organizacional pro equidad son un elemento imprescindible para construir un mundo más feminista, ¿no? Tanto en las propias organizaciones como en las sociedades en las que vivimos, y por eso estamos impulsando este nuevo proceso, ¿no? Para construir alternativas feministas desde las prácticas cotidianas de nuestras organizaciones. ¿Cómo vamos a hacer esto? Pues bueno, nos hemos metido en un lío que nos emociona, ¿no? En un lío colectivo con un montón de gentes y de organizaciones, que lo que sobre todo implica es trabajar en colectivo con otra gente, aprender de sus experiencias, y para esto nos hemos dado 2 años de tiempo, ¿no? Por un lado, para construir desde las prácticas cotidianas, desde nuestras organizaciones, para aprender de otras, y de aquí lo que estamos buscando es, por un lado, buenas prácticas y, por otro lado, también la experimentación de algunas organizaciones, como os va a contar ahora Susana. Como el tema es muy amplio y muy complejo, lo hemos dividido en 3 ejes de trabajo. Por un lado, lo que hemos llamado viajando por el aire, que se refiere a todo el tema de la gestión de los poderes dentro de las organizaciones, cómo tomamos las decisiones, cómo influyen las relaciones de género en esta toma de decisiones, cómo se hace un reparto de los distintos poderes en los colectivos, si nos empoderan, si hay poderes invisibles u ocultos que intentan quedarse con más privilegios y demás, ¿no? Por otro lado, lo que es viajando por la tierra, que se refiere a los modelos de trabajo. Aquí hemos hablado sobre todo sobre las formas, ¿no? Trabajamos en equipo, ¿no? Hacemos un reparto igualitario, valoramos más unas tareas que otras, ¿qué tiene que ver esto con lo reproductivo y con lo productivo? Y por último, hemos hecho un viaje por las profundidades, ¿no? Y aquí le hemos centrado sobre todo a aquellos elementos que todo el mundo decimos que son importantísimos, pero que siempre olvidamos en nuestros colectivos, ¿no? Y es la gestión de las emociones, ¿no? ¿Qué pasa con las emociones y específicamente qué pasa con la gestión de los conflictos en los grupos? Prozesu honetan hainbat pertsonak eta kolektibok parte hartuko dute. Aitzindariak, bidaiariak eta tripulazioa. Aitzindariak 6 erakundeak dira. 6 erakundeen esperientzia desberdinak erabaki ditugu eta praktika hauek Mariak azaldu dituen ardatzetan egokitu ditugu. Botereak, lan ereduak eta zaintzak eta gatazkak. Erakunde hauek, aitzindariak, guztiek komunean dute antolakuntza aldaketa prozesuetan eskarmentua dutela. Eta esperientzia horien aldaketen azterketa feminista egin dituztela. Aitzindari bezala izendatu ditugu esperimentu, toki edo balentria berrietan barrena ausartu zirelako. Eta beraien praktiken irakaspenak konpartitu dituzte gurekin beste 6 erakunde batzuek esperimenta ditzaten. Zehaztutako ardatzak kontuan hartuta, hauek dira erakundeak. Lehenengoa, airetik bidaiatzen, botereei erreferentzi egiten dielako, badauzkagu Altekio eta Lakabe komunitatea. Altekio kooperatiba txiki bat da, eta bueno, bere praktika ona nagusiaren rola eta lidergo estiloaren bilaketa izan da. Guztiek nagusiaren funtzioa beteko dute, baina txandaka. Eta bigarrena, Lakabe komunitatea, herri okupatua da, espazio komunitarioa, eta beraiek erabakiak hartzeko modua aldatu dute. Gai proposamen edo egoera bat sortzen denean, lehendabizi emozio kudeaketa espazio bat egiten dituzte. Ondoren, erabakiak, adostasunez, gardentasunez eta behar den denboraz, hartzen dituzte. Bigarrena da lurretik bidaiatzen lan ereduak. Eta ardatz honetan dauzkagu kolaborabora eta Erdialdeko Amerikako defendatzaileen ekimena. Kolaborabora, kooperatiba txiki bat da, eta beraiek langaiak, bost multzotan, antolatzen dituzten. Estrategia, planifikazioa, ekonomia, irakaspenak eta bizitza. Eta kooperatibaren, pertsona bakoitza, gai baten ardura hartzen du. Bigarrena, Erdialdeko Amerikako defendatzaile ekimena helburua du gizarte antolakunde eta mugimendu ezberdinetan dabiltzan emakume defendatzaileak, indartzea eta elkartzea. Eta beraiek beren prozesuen ebaluazioa erabiltzen dituzte, babes integrala, egiteko feministaren ikuspuntutik abiatuta. Eta hirugarrena da, barrunbetatik bidaiatzen, zaintzak eta gatazkak. Ardatz honetan dauzkagu Kala eta Iata. Kala formaziorako gunea da eta beraiek taldeen gatazkak, lau multzo handitan, kokatzea proposatzen dute. Proiektua, boterea, klima eta komunikazioa. Eta ikuspuntu positibista batekin, egiten dute. Bestea da IATA, IATA abokatuak dira, eta bere praktika dedikazioaren arloarekin dauka lotuta. Zaintzak eta lana konpartitzeko neurriak, ezarri zituzten eta lana kolektiboan, egiten dute. Bigarrenak dira bidaiariak. Bidaiariak 6 euskal erakunde dira eta urte betez, euren erakundeetan txertatuko dute, praktika hauek. Haien erakundeko errealitate eta beharretara egokituta. Prozesu honetan, atseden hartzeko hainbat oasi proposatu ditugu. Eta atseden hauetan prozesuan nola goazen baloratuko ditugu. Momentu horiek funtsezkoak izango dira gure bidaiaren garapenaz, jabetzeko eta ikasketak biltzen joateko. Hauek, dira, honetako bidaiariak. ESK sindikatua, Hegoa Institutoa, Josemi Zumalabe Fundazioa, Medicus Mundi Bizkaia, ZM Goaizea eta gu Mugarik Gabe. Eta azkenik tripulazioa daukagu. Tripulazioa, beste hiru erakunde dira eta bakoitzak betekizun desberdin bat izango du. Inzide, ikaskuntzen sistematizazioa errazteko, Alternatibes, Natalia Navarro, berak ikuspegi feminista, gehitzeko eta gogorarazteko egongo da. Eta, azkenik, Mugarik Gabe, prozesua kokatzeko bere erronka eta epeetan. Eta, hauek dira gure aitzindaria, bidaiariak eta tripulazioa. Bueno, antes de despedirnos, queríamos dar las gracias, ¿no? Este proceso no tendría ningún sentido si hubiéramos estado solas y, sobre todo, no sería ni la mitad de emocionante ni de transformador que lo está siendo gracias a la apuesta de un montón de gente que se ha animado a venirse de viaje con nosotras, ¿no? A estos viajes invisibles que siempre dan un poco de miedo, pero que también dan ganas de lanzarse a la aventura. También contaros que este viaje está empezando, ¿no? Que esperamos que la aventura sea colectiva, que os animamos a todo el mundo a veniros de viaje con nosotras y que esperamos que podamos seguir compartiendo aprendizajes y demás, ¿no? Que sepáis que todo esto va a estar disponible en formato Creative Commons a través de nuestra web y que os animamos a viajar por lo invisible con nosotras.